Pio Amabiaren korridore jasangarriko lanetan aurreikusitako epea betetzen ari dira eta azaroan abiatuko da azken fasea, Gaztelu Gibeletik Navas de Tolosa kaleraino. Kultur programazio berriak ekimen berriak jartzen ditu martxan Iruñako udalak publiko zabalari edatzeko. Esate baterako mikroantzerki jaialdia, jaio berriendako kultur programa edo gaztentzako zinema kluba. Belateko eta Almandozeko tunelak zabalduko dira azaroaren batean, egun horretan bertan amaituko dira tunelen itxirarekin lotutako neurriak. Nafarroak agur plastikoa adios kanpaina atera du plastikozko polsen erabilera murrizteko. Hoien ordezko gisa, paperezko 130.000 polsa banatuko dira foru komunitate osoan. Gobernuak memoriaren tokiak arautu eta hoietan gertatutakoa ondorengo belaunaldi transmititzeko lana erraztuko du. Foru exekutiboak Nafarroko memoria historikoaren tokiei buruzko foru lege proiektua onartu du asteazkeneko bileran. Uztailaren 14an egindako kulturen kalejiraren bideoren aurkezpena eginda goizean Kondestable jauregian. 1000 lagunetik gora parte hartu dute bertan. Goazen urriaren 18ko titularrekin. Pio Amabiko korridore jasangarriaren lanetan aurreikusitako epeak betetzen ari dira eta azaroan abiatuko da azken fasea. Gaztelu Gibeletik Navas de Tolosa kalerainokoa, alegia. 2 hilabete eta erdi barru amaituta egongo da Pio Amabiaren korridore jasangarria. Joan den uztailan ospitale eremuan abiatu ziren hori egiteko jarduketak. Eta gaur-gaurkoz 7 fasetako 4 burutu dira. Hasierako kronograman aurreikusitako epekin bat eginez. Lanak zirkulazio etengabe egiten ari dira salbo eta asfaltatze lan jakin batzuen kasuan. Ez dira bilabezen ibilbideak eta geralekoak moldatu, eta bermatzen ari dira etxe bizitza eta garajetarako sarbideak. Aurreikuspena da lanak Basotxoko eremuan amaitzea, abenduan. Horrela, lotura guztiz osatuz Irunlarrea kaletik mendebaldea alde zarrera hasieraraino. Udalak guztira 1.585.063 euro inbertituko ditu lan hoietan. Asteazken goizean hirigintza batzorde eta gerentziako kideek Joseba Siron Iruñako alkatea buru zutela etorbide nagusi hori bisitatu dute, zeinean uneotan lanen 4. fasea gauzatzen ari baita alegia. Urrirako aurreikusitakoa, Iturrama elkargunetik Gaztelu Gibeleko bide gurutzera. Bertatik bertara ezagutu dute lanetan bertan paratu den bulegoa. Zabalik egongo dena, esku hartze osoa gauzatu bitarte. Tarte bakoitzeko bizilagun, langile eta enpresarien zalantzei erantzun emateko. Horrez gain, informatzaileek funtzio proaktiboa dute lanen fase bakoitzaren hasieran. Eskuratutako estadistiken arabera lanen 15 lehen egunen ondotik konsultek bera egin dute arian eta konsultak eguneko 10etik 2 murriztu dira. Oro har gutxi gora bera planifikatutako korridore jasangarriaren 2 eren baino gehiago gauzatu ditu esku hartzeak dagoeneko. Zenbait gunetan lore zaintza eta zoladurako azken ukitua falta badira ere, jada lanak amaitu dira oro har. Pio Amabiaren eta 3 bide nagusien arteko elkarguneetan. Nafarroa etorbidean, Iturrama kalean eta Pio Amabiaren eta Antso Azkarraren elkargunean. Nafarroa etorbidearen eta Antso Ramirez zein Pedro lehenaren kaletara sartzeko gunearen artean dagoen zatia erabat burutu da. Naiz eta tarte horretan oraindik garraio publikoko geralekoa birkokatu eta seinalaztapen etzan amaitu behar den. Uneotan, bisitariek ikusi ahal izan dutenez, Errioxa kalea eta Antso Azkarraren etorbideren artean dagoen tarteko lanak abiatu dira eta baitere, azken elkargune horretatik Urdazubiko monasterioren kaleko bide gurutzera. Hilabete honetan ere, esku hartzean bide gurutze horretatik Gaztelu Gibelarainoko tartera iritsiko da. Aurreikusitako kronogramaren hurrengo urratsa, Gaztelu Gibel kalea bera da 10. zatia, horrela lanei ekiteko azaroan korridore jasangarria osatzeko proiektatuta diren 3 azken zatietan zeinak hiriko erdigunean amaitzen baitira. Gaztelu Gibeletik aurrera berrantolaketa lanak Pio Amabiaren azken elkargunea zarago Armada etorbidearen elkargunea iritsiko dira.
Zehazki Navas de Tolosa kalera, jada Alde Zaharrerako sarbidea dena. Amaitzen ari dira lehenbiziko zatiko behin betiko lanak, proiektuan behin behinekotzat jotzen zirenak, behin betiko antolaketa zonalde horretako jabe pribatuekiko hitzarmen baten zain zegoelako bestea beste. Obenasa enpresari esleitutako kontratuaren barruan aurreikusita zegoen herritarrei argibide emateko sistema bat, erantzun emateko ala lanetan bertan aurrez aurre nola telefonoz egindako konsultei. Arta eta argibide zerbitzuko langilek aurkeztutako estadistikaren arabera konsulten bilakaera beherakorra izan da 4 hilabete hauetan. Lanen zati bakoitzean lanak abiatzen gorakadak egon direlarik, bereziki elkargunei buruzkoetan. Galderen edukiak aldatuz joan dira, bai eta zein bideren arira egin diren ere, eta uneotan bizilagunek eta batez ere merkatariek arta eta argibide zerbitzuaren presentzia hautemangarritzat jotzen dute. Horrez gain, Obenasaren presentzia proaktiboa da, aurreikusitako tarte bakoitzan lanak abiatu aintzinetik, informatzailek establezimento bisitatzen baituzte, informazio eman eta dituzten zalantzak argitzeko. Hori horrela, eskuartean duten estadistikaren arabera, lehen 15 egunetan informatzailek 5 edo 6 telefono dei jasotzen zituzten eguneko eta aurrez aurreko 3 edo 4 konsulta, gehienak galdera orokorrei buruzkoak, lanen hasiera datak, tarte bakoitzerako aurreikusitako epeak eta bar. Hortik aurrera konsultek behera egin dute, salbu eta elkargunetan lanak asteko uneetan, noranzko aldaketak, ezeztutako biraketak, eta oraingo egoera da, badirela zenbat egun ez dela telefono deiri jaso, eta lanetan bat edo 2 konsulta besterik ez direla jasotzen. Egindako konsulten edukiei dagokionez bizilagunen galderak zerbitzuak zertan geratuko diren izan dute hizpide. Edukiontzien kokalekuak, autobusen geralekuak, aparkalekuak, bai eta bidegurutzetan zein den zirkulazio noranzkoa ere. Eta merkatariek zamalanetarako guneen inguruan galdetu dute funtsean. Apaingarri edo lorategietako osagaien gaineko galderak ere jaso dira esaterako. Miguel Indurainen estatua desagertuko den erloju termometroak edo zuhaitzak egongo diren eta bar. Kultur programazio berriak ekimen berriak jartzen ditu martxan. Esate baterako mikroantzerki jaialdia, jaio berriendako kultur programa edo gazteendako zinema kluba. Udazken honetan Iruñeko udalak kultur programazio estrenatuko du eta ekimen berriak dakartza, jarduerak publiko zabalari edatzeko. Jaio berrietak haur txikiek arte eszenikoetan hasteko berariazko jarduerak eta gazteendako zinema klub berria, eta zibiboxetan ikusentzunezkoen, elektronikoen eta 3 dimensioen alorreko proiektuetarako sormenguneak. Gainera, programazioa proposamen eszeniko berriak ekarriko ditu, esate baterako, Iruñako lehen mikroantzerki jaialdia datorren asteburuan estrenatuko dena. Hoiek dira Zibibox sareko udazken neguko programazioan dauden berritasunetako batzuk udaleko kulturako alorrak prestatu duen proposamen horretan. Zeina, prentsaurrekoan aurkeztu baitute kultura eta hezkuntzako zinegotzi ordezkaria Maider Belokik eta alorreko zuzendari Maitena Muruzabalek. Aurkezpenean Miguel Munarriz ere izan da, La Nave Producciones Teatrales konpainiaren sortzailekidea. Konpainia horrek Iruñako lehen mikroantzerki jaialdia antolatu baitu, Mikrostable 2018. Mikrostableren lehen edizioa urriaren 19, 20 eta 21 izango da Kondestable Zibiboxean. Programa horrek hiriko erdigunera eramango ditu, 12 konpainiaren proposamen eszeniko garaikideak. Azaldu dutenez, antzerkia ikusteko era ezberdina da, berehalakoa eta benetakoa, hein handiago batean. Hainbat tokitan bakarrik 15 minutuko antzeslanetan. 12 talde hauek txotxongilo, clown, antzesle handi eta ezusteko ugari taularatuko dituzte beren ikuskizunetan. Honako hauek izango dira parte hartzaileak: Boboli Teatre Producciones Arantzazu Etxeberria, Vega Iguarán, Pez Limbo, Según Surja, La Sostenible, Malalengua Producciones, Colifata Producciones, Enrique Simón, Nomofobikak, El Pie Baro eta Maria Andrés.
Programazio osoa webikoitza microteatropamplona.com webgunean konsultatu ahalko da. Sarrerak 4 euroan ikuskizun bakoitzeko eta eguneroko bonuak 12 euroan, 4 ikuskizunetarako. Kondestable Zibiboxean eta webikoitza pamplonaeskultura.es webgunean eskuratu ahalko dira. Bestetik, Zibibox sareko programazio berriak txikiendako tarte berri bat izango du box txikia izenpean, eta jarduera ugari izango ditu hainbat esparrutatik arte eszenikoetan munduan murgiltzen has daitezen. Ildo horretan, Larruko Zimurrak ipuin kontzertua programatu da, eta horren bidez, Egan Amp Dream konpainiak barne-barneko zentzumen ikuskizuna eramango du Kondestable Zibiboxera. Arparen eta zeharkako txirularen doinuak zeinitz mundua bitarteko, hau urriaren 27an larunbatarekin gaztelania eta euskerazko saioan. Horrez gain, musika eta arkitektura laborategi bat egongo da Kondestable Zibiboxen azaroaren 4an igandearekin, eta Malebable ikuskizuna Mendillorriko Zibiboxean azaroaren 10ean larunbatarekin. Bost txikian saio didaktiko zein berritzaileak garatuko dira Mendillorriko Zibiboxean, Kun Artes zentroarekin elkarlanean, Gasteizko Paraiso antzerkiko berrikuntza artistikorako eta haur txikiei bideratutako antzerki zentroarekin. Hori horrela, Kontxas ikuskizuna azaroaren 17an larunbatarekin eta Viaje de una nube azaroaren 24an larunbatarekin izango dira ikuskizunak. Iturramako Zibiboxean bere aldetik jaio berriendako Kamishibai ipuinen saio egingo da, hau azaroaren 21an asteazkenarekin, eta haur txikien zaintzarako hitzaldiak udaleko aurre eskolekin elkarlanean. Urriaren 30ean asteartearekin eta azaroaren 19an astelenarekin. Baita artearen eta haur txikien topaketa ere azaroaren 28an asteazkenarekin. Horrez gain, 6 eta 36 hilabete bitarteko jaio berrientzat plastika lantegi sorta bat programatu da, zentzumenak ernatzeko, behatze gaitasuna esnatzeko eta jakin mina pizteko. Lantegiak Zabalguneko Zibiboxean izango dira hilean behin, larunbatean. Halaber, 0 eta 36 hilabete bitarteko jaio berrientzat, Mendillorriko Zibiboxean plastika eta soinu sormenari buruzko lantegi sorta bat izango da. Zenbait larun bat goizetan, eta Iturraman jaio berrientzako dantza lantegian. Era berean, haur txikientzako liburu programa abiatuko da, Iturrama eta Yamaguchiko liburutegiekin eta Iruñeko udaleko aurre eskolekin elkarranean, urriaren 27tik azararen 28ra. Erakusketa batean ikusgai izango dira hainbat liburu, aldizkari eta argitalpen, literatura, arte, hezkuntza, elikadura eta abarri buruz, haur txikientzat eta hoien senitartekoentzat. Zibiboxak badira oinarrizko kultur zentroak, eta hori dela eta orain gaur presentatzen dugun programazioan haurrak eta gazteak dira pixkaratu nahi izan dugun, azpimarratu nahi izan duguna programazio honetan. Haurrak eta gazteak eta gazteek badute beraien lehenengo kontaktu agian kultura eta artearekiko zentro hauetan, Zibiboxetan, eta beraz oso garrantzitsua dela uste dugu, bai, Maiderrek esan duen bezala, pentsamendu kritiko bat garatzeko, arte eta kulturarekiko, eta baita, arte eta kulturaren gustoa eta garatzeko. Belateko eta Almandozeko tunelak azaroaren batean zabalduko dira. Egun horretan bertan, tunelen itxierarekin lotutako neurriak amaitu egingo dira. Hots, N121A errepidean trafiko azunaren zirkulazio murrizketa eta AP15 autopistako Sarasako bidesariaren doakotasuna. Azaroaren batean osteguna Belateko eta Almandozko tunelak zabalduko dira, sare transeuropearraren 500 metrotik gorako tunel guztiek bete behar duten Europako segurtasun araudira egokitzeko tunel barruko obrak amaitu ondotik. Horrela azaldu du Belateko eta Almandozko tunelen lanetarako jarraipen batzordeak. Asteazken honetan,
Arratsaldean egindako bileran, Manu Ayerdi garapen ekonomikorako lehendakari ordea izan da bilera buru. Aurreko bileraren akta onartu eta gero, egoeraren txostena aurkeztu dute, 2 tuneletan burutu diren lanen xehetasunekin. Likido toxikoak eta sukoiak ebakuatzeko dranatze sistema bana ezarri dira. Bidezoroaren dranatzea zabaldu eta bir jartzea. Bidezoru berria fresatzea eta bir jartzea. Eta seinaleak aireztatze, argiztatze iraunkor eta gida zirkuituetarako suaren kontrako kable sare berria jartzea. Belateko tunelean bestalde 40 metro luzerako eta 3 metro zabalerako 2 bazterbideak amaituta daude. Ego tunel ahoaren 360 eta 400 metrora urren ezurren. Bai Almandozko tunelean bai Belatekoan isuria jasotzeko 2 kutsatila eta sareta jarri dituzte. Nafarroko gobernuak 382 milioi euroko inbertsio egin du egokitze lan hauek aurrera eramateko. Construcciones Mariezcurrena enpresak ekainaren 4an hasi zituen obrak, orduan itxi zituzten tunelak eta obrarekin amaitzeko tunelen barruko mantentze lanak soilik geratzen dira egiteko mantentze lanak. Gaur egun bide segurtasuneko atalak eta Belate Almandozko tuneletako kontrol zentroak egiten dituzte tuneletako lan hauek eta horretarako ezinbestekoa da trafikoa moztea. Batetik, komunikazio sarea berriro konfiguratzea tuneleko iruñerekin duen irrati bidezko komunikazioaren ordez zuntz optikoko konexioa jartzeko. Baita telebista zirkuitu itxiko kamerak garbitzea, doitzea eta ainguratzea ere. Eta bestetik, tunelen barruan eta tunel hauetan unean uneko mezuak emateko pantailetan matxurak berrikustea eta konpontzea. Hoietaz gain, larrialdietako argiak birjarri eta berriz konfiguratzea. Sos zutoinen armairuak eta sutetako ur arguneak lixatzea eta margotzea. Eta suteak detektatzeko eta itzaltzeko sistemak ikuskatzea izan dira amaitzear dauden lan nagusiak. Era berean, tuneletako segurtasun sistemen kudeaketa informatikoko aplikazioak ordezteko lanak egiten ari dira. Ayerdi lehendakari ordeak azaldu duenez, azaroaren 1ean kenduko dituzte ekainaren 4tik indarrean dauden trafiko murrizketak. Hain zuzen, 121A, 1210 nazionala, 121B erripidetan 4 ardatz eta gehiagoko merkantzia ibilgailuen trafikoari soilik eragiten diotenak eta bizikleten zirkulazioa zein kirol ekitaldiak. 1210 errepidean debekatzen dituztenak ere. Bestalde, AP15ean, Sarasan, ibilgailu astunentzako doako bidesaria amaituko da. 121A errepide nazionala eta 1210 errepidetan Belateko gaineko errepidea zaintzari eta jarduerari dagokionean Guardia Zibileko trafikoko taldeak egindako lanaz gain foruzaingoak prebentzio lan intensiboak egin ditu. Guztira 285 zerbitzu eman ditu, inzidentziei erantzun eta bide segurtasuneko arauak eta murrizketak betetzen direla bermatzeko. Plan horretan bide segurtasuneko 650 patruilek parte hartu dute, Nafarroko 1300 polizia agenterekin batera. Hau ez gain, ekainan eta uztailan 25 agente baino gehiagok helikoptero bidezko zerbitzu eman dute. Belateko gaineko tartean herrilan zuzendaritza nagusiak maiatzan egokitzen lanak egin zituen tunelak itxi aurretik. Bertan 16 istripu gertatu dira, haietatik 15ek kalte materialak eragin dituzte eta batean zauri arineko persona bat izan da. Istripuen erdiak ekainan gertatu dira. Halaber 121A, 121B eta 1210 errepideetako Belateko gaineko errepidea hainbat puntutan ibilgailu kontrolak egin dira, 512 guztira. Murrizketak dituzten bide hauetan 2486 salaketa egin dira guztira, 178 radar bidez. Aipatu behar da foruzaingoaren prebentzio kanpaina osoan kontrolak egin direla eta ibilgailuak matrikula bikoitien eta bakoitien arabera multzokatu direla. Bisualki zenbatu diren 15.306 ibilgailuetatik 126 kakotxo 27
Hots, 3.903 ibilgailuk ez zuten murrizketa bete. 183 salaketa jarri ziren. Belat eta Almandozko tuneletako lanen jarraipen batzordearen azkeneko bilera honetan ere, Nafarroko gobernuaren herri lanen zuzendari nagusia, Foru Erkidegoko poliziaren trafiko ataleko komisario burua, Ospitale kanpoko larrialdetako zerbitzua burua, Nafarroko suhiltzaileen zerbitzuko zuzendaria, herri babes zerbitzuko zuzendaria, Anet eta Tradinsna garraio elkarteak, Baztan Bidasoa garraio enpresen ordezkaria, Nafarroko zerbitzu estazioen enpresari elkartea, Baztan Bidasoa turismoa, Baztan Bera Ezkabarte Lesaka Doneste Besun Bilako udala eta 121 A errepideko inguruko herrien ordezkaria egon dira. Udal ezberdinetako ordezkari batzuk aierdi lehendakari ordeari 121 A errepidearen etorkizunaren inguruko eztabaida leku bat eratzeko aukera azaldu diote. Gaurkoan tuneletako lanen jarraipen batzordearen lana amaitu dela esan eta gero, aierdik galdekizun hauei erantzun die eztabaida legezkoa dela nabarmenduz, eta gai honek izan ditzazkeen inplikazio guztiak era sakonean aztertzeko denbora nahikoa beharrezkoa dela argudiatuz. 121 A errepide sare transeuroparraren parte bezala aintzat hartu dezatela lanean ari dela Nafarroko gobernuak oroitarazi du aierdik ere, eta azkabatik Endarlaza bitartean errepide ereduaren eraikitze proiektuen erredakzio esleipenekin zein ebakuazio sistema burutzeko Belate eta Almandozen sondeo geologikoen kontratazioarekin hartutako erabakiak filosofia horren inguruan hartu dituztela ere. Nafarroak agur plastiko adios kanpaina atera du plastikozko poltsen erabilera murrizteko. Hoien ordez paperezko 130.000 poltsa banatuko dira foru komunitate osoan. Nafarroko gobernuak agur plastiko adios izeneko kanpaina atera du herritarrak plastikozko poltsa gutxiago erabiltzearen inguruan sensibilizatzeko asmoarekin. Gainera, hoien ordezko gisa urriaren 18tik ostegun honetatik aintzinera paperezko 130.000 poltsa banatuko dira Nafarro osoan paperezko poltsaren Europako lehen egunarekin bateginez, hondakinen konsortzioarekin elkarlanean. Erakunde mailako kanpaina honetan baitere esku hartuko dute Nafarroko gobernuko hondakinen prebentziorako eta ekonomia zirkularra bultzatzeko bulegoak hondakinen konsortzioak eta Iruñako eskualdeko mankomunitatearen lankidetzarekin. Kanpaina onartu berri den hondakinen inguruko foru legeko printzipioak abian jartzeko esparruan kokatzen da. Arauak bereziki hondakina prebenitzea eta murriztea bultzatzen du eta 2020 urtetik aurrera plastikozko bolsak erabiltzea debekatuko du. Uztailetik aurrera bolsak jada kobratu egiten dira saltoki guztietan. Kanpaina aurkeztu da Zangozan landagarapeneko, ingurumeneko eta toki administrazioko kontseilaria den Isabel Elizaldek eta arekin batera egon dira Zangozako eskualdeko mankomunitateko lehendakaria Lucia Etxegoien eta mankomunitate ezberdinetako lehendakariak eta teknikariak. Elizaldek adierazi duenez legearen xedea da hondakinak sortzea prebenitzea, hoiek hobeto kudeatzea, ekonomia zirkularean aurrera egitea eta klima aldaketaren aurkako borrokan sakontzea. Foru komunitateak dituen eskumenen esparruan, Europako araudiak ezarritako helmugak lortzearren. Kanpainaren aurrekontua 55.800 eurokoa da eta prentsan, irratian, hedabide digitaletan eta sare sozialetan zabalduko da. Agur plastiko adios kanpainarekin batera eta hondakinen foru legeak sustatzen duen nahitaezko sensibilizazio aplikatzeko berrerabiltzeko paperezko 130.000 poltsa banatzeko ekimena ere aurkeztu dute Zangozan hain zuzen ere Nafarroko gobernuak eta hondakinen konsortzioa banatuko dituzte ostegun honetatik aintzinera. Reutilízame soy local, hola bolsa de papel, bertakoa naiz paperezko bolsa kaixo berrerabili goiburua hautatu dute ekimenerako. Horrela, plastikoen ordez berrerabiltzeko paperezko poltsak erabiltzea proposatzen du eta badator ostegun honetan urriaren 18an izango den paperezko poltsen Europako egunarekin. Poltsak Zangozako Smurfit kapa enpresak fabrikatu ditu modu iraunkorrean eta ziurtatuan kudeatutako tokiko basoetako lehen gai berriztagarriekin. Oso gogorrak dira, 12 kilogramorako bitarteko pisuko produktuak sar baitezkete.
eta ezetasunari ere eusten diote. Bolsak urria eta azaro artean banatuko dira puntu garbiak bezalako instalazioetan, eta mankomunitateen bulegoetan eta bereziki tokiko eta hurbileko merkataritzan batetik tokiko konsumoarekiko leialtasuna saritzeko eta bestetik petroliotik eratorritako polsen erabilera indiskriminatuaren aurrean bestelako aukera badautela erakusteko. Era horretan, Nafarroa osoko merkataritza elkarte ezberdinekin bilerak egingo dituzte, Nafarroko gobernuaren merkataritza eta turismoko zuzendaritza nagusiaren lankidetzarekin. Kanpaina aurkezteko ekitaldian kale nagusiko tokiko saltokietan erosketak ere egin dira. Horretarako, banatutako paperezko bolsekin, Zangozako mankomunitateko Luzia Etxegoien lehendakaria bereziki azpimarratu du Zangozako saltokien eta herritarren lankidetza sensibilizazio kanpainan. Berrerabiltzeko paperezko bolsak kanpainaren protagonistak zuhaitzak banantzeko lanetatik eta zerraz ebakitako zuraren industriako hondakinen prozesamendutik ateratako zelulosa zuntzekin eginda daude. Gainera, biodegradagarria dira eta 2 eta 5 hilabete artean deskonposatzen dira. Erosketa orgak, oihalezko saskiak edo bolsa konpostagarria bezalako beste aukera batzukin batera, hondakina prebenitzeko eta ingurunearekin erantzunkizuna izateko neurriak dira. Helburua da, konsumitzaile paperezko bolsak berrerabiltzea dagokien edukiontzian utzi arte, berriro ere berriak egin alizateko. Ekonomia zirkularraren printzipioei jarraiki, hondakinak baliabide bezala hartzen dituetan. Plastikozko bolsen egungo konsumo mailei erreparatzen bai diegu, sakabanatutako hondakin ugari sortzen dute. Baliabideak ez dira modu eraginkorrean erabiltzen, eta baliteke kopurua gehitzea behar bezalako neurriak hartzen ez badira. Barreiatutako plastikozko bolsek kutsadura eragiten dute ingurumenean eta ur masetan hondakinen presentziaren arazo orokorra areagotzen dute. Hori dela eta mehatxu bat dira uretako ekosistementzat mundu mailan. Plastikozko bolsarinak salmenta puntutan ematen zaizkio konsumitzaileari eta 50 mikra baino gutxiagoko lodiera dute. Europar Batasunean konsumitutako plastikozko bolsa guztien gehiengoa osatzen dute. Bolsa lodiak baino gutxiago berrerabiltzen dira, bizkorragoa bihurtzen dira hondakin eta gehienetan zaborra bezalako zabaldu ohi dira pisu gutxi izateagatik. Gobernuak memoriaren tokiak arautu eta gertatutakoa ondorengo belaunaldiei transmititzeko lana erraztuko du. Atzo Foru Exekutiboak Nafarroako memoria historikoaren tokiei buruzko foru lege proiektua onartu egin zuen. Foru Gobernuak Nafarroko memoria historikoaren tokiei buruzko foru lege proiektua onartu du asteazkeneko bileran. Horrelako tokiak izendatu, babestu, konserbatu eta ezagutzera emateko. Eta horrela, memoriaren transmisiorako esparrutzat baliatuz. Bake eta bizikidetzaren aldeko kultura sustatzen laguntzeko. Tolerantziaren eta giza eskubideen errespetuaren balioei loturik. Proiektu honen bitartez, exekutiboak toki horiek babestu, seinalazteapena eta konserbazioa arautu eta hoien ezagutza sustatu nahi du. Aintzinako leku izugarri horiek oroimenaren babesleku eta bake eta bizikidetzaren balioen transmisiorako esparru bihurtzeko xedez. Herritarrekiko eta erakundekiko harremanetako kontseilaria Ana Ollok gobernuaren bileraren ondoko prentsaurrekoan azaldu duenez, bizikidetza exekutiboaren helburu nagusietakoa izanik, memoriak protagonismo osoko eginkizuna bete behar du. Testu inguru honetan, memoriaren tokiei buruzko lana, memoria historikoaren arloko lan ildoetako bat izan da, gaineratu du. Lege proiektu hau haren esanetan beste urras bat baizik ez da. Gobernu honek memoriaren naiz 1926ko kolpe militarraren ondoko bidegabeko indarkeria jasan zutenekiko oroimenaren alde hartu duen konpromisoaren barnean. Lege honek areago finkatuko du Nafarroaren erreferentzialtasuna gai honi dagokionez, joan den martxoaren 13 autonomi erkidegoaren parte hartzeaz, Nafarroan antolatu zen memoria historikoaren autonomia arteko sarearen lehenbiziko topaketan argi geratu zenez.
Luze gabe Nafarroko Parlamentura igorri den arau honen testua parte hartze bidezko prozesu baten bitartez landu da, erakunde, gizarte eragile naiz herritarren inplikazioarekin. Foru lege proiektuaren arabera, memoriaren tokia izanen da Nafarroan finkatu eta aintzat aldarrikatu eta erregistratutako esparru fisikoa. Memoriaren ondare historikotzat foru komunitatearen interesekoa dena. 1936ko kolpe militarraren ondorioz eta gerokoko errepresio frankistan zehar herritarrei eragindako errepresio eta indarkeriazko gertakari garrantzitsuekin loturikoa. Hortaz, alakotzat aldarrikatu halko dira 1936ko kolpe militarraren ondoren fusilatu edo desagertutako personen banakako, zein taldekako hilobiak eta ehorzketalekuak. Indarkeria eta errepresion frankista jasan zuten personak atxilotzeko eta hiltzeko erabili zituzten tokiak. Frankismoan preso hartutako personen bortxazko lanaz eraikitako obra publikoak. Eta geroztik, frankismoaren biktimen oroimen errekonozimendu naiz erreparaziorako esparrutzat sortutako memoriaren lekuak. Toki horiek eta horietan gertatutakoa bildu eta memoria duten eskolak programan txertatzea da arau berri honen berritasun nagusitako bat. Horrekin batera, administrazioak memoria historikorako sarbidea erraztuko du informazio eta komunikazio teknologien laguntzaz, eta hauexen bitartez emango du ezagutzera Nafarroko memoriaren tokiei buruzko informazio guzti-guztia. Honek esan nahi du, memoriaren ondare historikoaren ikuspegitik garrantzi handikotzat jotzen diren tokien kasuan bizita birtualak egiteko aukera izanen dela. Gaur goizean, Iruñeko Kondestable Jauregian uztailaren 14an egindako kulturen kalejiraren bideoaren aurkezpena egin da. 1000 lagunetik gora hartu dute parte bertan. 1000tik gora lagun izan dira protagonista kulturen kalejiraren bideoan. Iruñeko udalak hainbat jatorri eta kulturatako 50 gora elkarterekin elkarlanean antolatutako ekimenean Iruñeko kultura eta arraza aniztasuna aldarrikatzeko egina. 4 minutuko bideoa joan den uztailaren 14an grabatu zen San Ferminetan eta ekimenaren nondik norakoak labur islatzen ditu irudi, elkarrizketa eta musikaren bidez. Kalejiraren kolore ugariak, parte hartzaileak eta jai osagaiak erakutsiz. Desfilean adin orotako lagunek parte hartu zuten, Iruñeko hainbat komunitateko kideak, Peru, Senegal, Bolivia, Venezuela, Argentina, Kolombia, Nicaragua, Bulgaria, Ekuador, Ukrania, Ijiton komunitatea, Mali eta Nigeria, eta kultura aniztasunaren esparroan lan egiten duten zenbait entitate. Bideoa gaur goizean aurkeztu du Kondestable Zibiboxean herritarren partaidetzako eta gizartea ahalduntzeko zinegotzi ordezkaria Mikel Armendarizek, eta ekitaldian izan dira baita ere, kalejira posible egin zuten 50 elkarte baino gehiagotako ordezkariak. Ekimen honen bidez, Iruñeko udalak honako helburuak erdietsi nahi zituen. Programazio herrikoia eta partekatua egitea, zeinean herritarrak ikusle ez ezik beren jarduera propion eragile baitira. Hiriko kultura aniztasuna islatzea bertan dauden kolektibo eta kultura desberdinen bitartez, eta persona guztien eskubide berdintasuna defendatzea, jatorria edozein delarik ere. Era berean asmoa zen hiriko espazioak irekitzea Iruñan dagoen kultura aniztasuna gizartaratzeko eta ezagutzeko, diskriminazio, arrazakeria eta xenofobiaren aurka diharduten kolektiboetan aritzen direnen parte hartzea sustatzea eta aniztasuna azpimarratzea hiriko festetan. Bideoan erakundearen eta kultura aniztasunaren kolektibo protagonisten elkarlana azpimarratzen da. Zenbait hilabetetan egindako bileren bidez mamitutakoa ekimen hau elkarrekin diseinatzeko. Laburpen bideoaren osagarri minutu bateko publizitate iragarki moduko bat proiektatu da, ekitaldia protagonista batzuen ahotsean bidez iragarriz. Talde, kolektibo eta elkartek ekitaldiaren grabazio osoa eskuratu ahalko dute, bideo formatuko 2 fitxategi dira, guztira 3 ordu irauten dutenak gutxi gora bera. Hartara, kolektibo guztiek ikus dezaten nolakoa izan zen haien parte hartzea ibilbidean.
Grabazio hori eduki nahi izanez gero, zentro elkarlaneko gunean egin behar dute eskaera. Kondestable Zibiboxa bigarren solairuan, astelehenetik ostiralera, goizeko 9 ordubitara eta arratsaldeko 5 8 Ekitaldiaren aurkezpen publikora 80 gora lagun eta kolektibo gonbidatu dira, hoien artean honako hauek. Afolfo Afrika Unida Albarean, Alpargatika, Aproena, Asies Bolivia, Rosa de Bulgaria elkartea, Asokolon, Asbena, Kolorit dantza taldea, Argentina etxea, Gurutze Gorria, EH Amaika, Kolorea, Fain Flor de Afrika, Diablada Uruz, Arte eta Kultura Senidetasun elkartea, Gazte Kalo Amapolas taldea, Rebeldes Kultur taldea, Pinna Bulgariako dantza tipikoen dantza taldea, Sumai Kausai dantza taldea, Corazón Boliviano, Folklore taldea, Herencia Latina, Integración Sin Fronteras, Cuyaguada, Morenada de los Andes, Mujeres del Maíz, Munata Folklore, Ofu Obi, Orfei, BG Bulgaria, Peru Arte, Salai Salakaba, Sei, Sos Arrazakeria eta Sumai Sonjo beste abeste. Zeroan lainotxo edo oso lainotxo egongo da, euri txikia egingo du zenbait tokitan ertaina. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean haizea indartu egingo da. Temperatura maxima gutxi jaitsiko dira. Ostiralean zeroan lainotxo edo oso lainotxo egongo da, euri txiki egin dezakean hemenka. Mendebal, ipar mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, eta maximoetan gutxi igoko dira. Pio Amabiaren korridore jasangarriko lanetan aurreikusitako epea betetzen ari dira eta azaroan abiatuko da azken fasea. Gaztelu Gibeletik Navas de Tolosa kaleraino. Kultur programazio berriak ekimen berriak jartzen ditu martxan Iruñako udalak publiko zabalari edatzeko. Esate baterako mikroantzerki jaialdia, jaio berriendako kultur programa edo gaztentzako zinema kluba. Belateko eta Almandozeko tunelak zabalduko dira azaroaren batean. Egun horretan bertan amaituko dira tunelen itxirarekin lotutako neurriak. Nafarroak agur plastikoa adios kanpaina atera du plastikozko polsen erabilera murrizteko. Hoien ordezko gisa, paperezko 130.000 polsa banatuko dira foru komunitate osoan. Gobernuak memoriaren tokiak arautu eta hoietan gertatutakoa ondorengo belaunaldi transmititzeko lana erraztuko du. Foru exekutiboak Nafarroko memoria historikoaren tokiei buruzko foru lege proiektua onartu du asteazkeneko bileran. Uztailaren 14an egindako kulturen kalejiraren bideoren aurkezpena eginda goizean Kondestable jauregian. 1000 lagunetik gora parte hartu dute bertan.